Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaur platoan izango ditugu Antxon Erkizia eta Patxi Zabaleta, Iruña Beleia Argituko kideak. Aztertu ditzagun gaurko komunikabidetako azalak. Diario de Noticias-ekoarekin hasiko gara. Euskal Herria Bildurekin lortutako akordioak PSN, Geroa Bai eta Elkarrekin Podemosen gobernuak aurrekontuak izatea ahalbidetzen duela dio titularrak. Argazkia, aldiz, osasuna kasuari eskaintzen dio, eta Bizkaik gaur osasuna salatzearen zergatiak azalduko dituela dio. Horretaz gain, estatuaren errekurtsoaz gain, foru berriak martxan jarraitzen duela jasotzen du Noticiasek. Eta PSN-ek Euskadiko gobernuaren presoak gerturatzeko plana onesten duela ere aipatzen du. Gainera, Nafarroa, Boxen hezkuntza askatasunerako betoaren kontra dagoela ere nabarmentzen du. Bestalde, traperok prozesa astakeria bezala kalifikatu eta mosoak babesten dituela esaten da azalean. Iruñean, eremu urdinaren lehenengo egunak arrotxapeak kotxe zuztu duela nabarmentzen du egunkari honek. Eta bukatzeko, Lizarrako Mater Deiean Iseia eta Daniel Gabeko lehenengo klase eguna ere aipatzen du azalak. Diario de Navarrako azalarekin goaz orain. Albiste nagusiak Euskal Herria Bilduk Txibitek aurtengo aurrekontuak aurrera ateratzea ahalbidetuko duela dio. Argazkia honek ere osasuna kasuari eskaintzen dio, 40 eguneko epaiketa hasi baita. Horretaz gain, N121A errepidean kamioien zirkulazioa mugatzea eskatu dutela jasotzen du, eta arrotxapeako eremu urdinak 10 toki utzik utzi dituela ere. Bestalde, trapero prozesetik banandu eta astakaritzat jo duela aipatzen du. Eta bukatzeko, osasunak Enrique Gallegoren lagapena eskatu duela esaten da. Gara egunkariarekin jarrai dezagun. Titularra Euskal Herria Bilduk eta Txibitek aurrekontu aurreakordioa lortu dutela da. Argazkian, osasunako zuzendari ohiak epaituak izaten ari direla nabarmentzen du. Horretaz gain, Madrili foru berriarekiko errekurtsoa indargabetzeko eskatu diotela jasotzen du gaurko garako azalak. Bestalde, Davos hiria klima larrialdiari buruzko eztabaida eta protesta artean dagoela dio. Baita Europar Batasunak, Sofia operazioa Libiari armak enbargatzeko erabiliko duela ere. Bukatzeko, emakume futbolariak berriz ere hitzarmenaren sinadura atzeratzeagatik nazkatuta agertu direla aipatzen du garak azalean. Berria ikusiko dugu orain. Milioi asko milioikaren lepotik. Munduko 2.143.000 milioidunek munduko 160 pobreenek adina aberastasun daukatela pilatuta dio albiste nagusiak. Oxfam erakundeak Davosko foroaren atarian argitaratu ondoren. Bestalde, gobernuak eta Euskal Herria Bilduk Nafarroan aurrekontuetarako aurreakordioa egin dutela jasotzen du azalak. Baita Ameriketako Estatu Batuetako Senatua Trumpen jarduna epaitzen hasiko dela gaurtik aurrera. Gainera horretaz gain, berriak arriskua berezkoa duten 2018 lantegietaz mintzatzen du. Unai Elorriagari egindako elkarrizketa dakar eta Euskaraldirako 10 hilabete falta direla eta iritzi artikulu bat ere jasotzen du. Horretaz gain, trapero gorenean galdeketa gelditzeko ahalzuen guztia egin zuela esan duela ere jasotzen du azalak. Kiroletan, txirrindularitzari eskaintzen dio tartea. World Tourraren 36 probak prest baitaude. Eta bukatzeko, San Sebastian egunak ere tartea du azal honetan. Euskal Herria Irratiarekin bukatuko dugu. Euskal Herria Bilduk Nafarroako gobernuarekin aurrekontuen aurreakordioa lortu duela nabarmentzen du. Dioenez, politika publikoen inguruko akordio zehatzak hartu dituzte. Tramite parlamentarioan bertan eta ondorengo gobernu ekintzetan islatuko direnak. Horretaz gain, otsailaren 8an Iruñarrian apustu etxeen kontrako manifestazio bateratua egingo dutela jakinarazten du. Eta bukatzeko, Nafar gobernuak aurrekontuak onartzeko akordioa positibotzat jo duela ere aipatzen du horri nagusian. Goazen gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur negu giroa izango dugu. Hotz egingo du eta zerua nahiko estalita egongo da. Barnealdeko leku batzuetan zeropeko temperaturarekin hasiko dugu eguna, eta zerua lainotu samar egongo da, bereziki Ebro ibarrean.
prezipitazioa hego-ekialdetik sartzen hasiko da, eta leku gehienetara iritsiko da. Dena den, kostaldetik gertu gutxi espero da. Hasieran elurkotan maila basuan egongo da, 500-600 metro inguruan, baina igotzen joango da, eta arratsaldean 1000-1200 metro artean ibiliko da. Temperatura maksimoak 5 eta 10 gradu artean geratuko dira. Ipar ekialdeko haizea ibiliko da barnealdean, eta ekialdekoa kostaldean zertzobait biziago. Bihar, asteazkenean, hodeiek zerua estaliko dute, eta giroa goibela izango da. Noizbehinka euria egingo du, eta Nafarroan puntualki euria ugaria izango da. Elurkota 1200-1300 metroera egongo da. Haizeak ekialdetik joko du oraindik ere, eta egunaren lehen zatian indartsu ibiliko da kostaldean. Temperatura maksimoek zein minimoek gora egingo dute, eta izotza botatzeko probabilitatea txikiagoa izango da. Ikusitzagun orain gaurko eguneko efemerideak. Gaurko egunez, 1885. Urtean, Kristobal Balentziaga jostuna jaio zen Getarian. 20 urte beranduago, Christian Dior frantziar modistoa jaio zen. 1921. Urtarrilaren 21. Gainera, Alabes futbol taldea sortu zuten Gasteizen. Eta bi urte beranduago, Lola Flores jaio zen. Horretaz gain, 1924. Urtarrilaren 21. Vladimir Ilitz Ulyanov, Lenin, iraultzaile errusiarra, hil zen. Eta bukatzeko gaurko egunez, baina 1950. Urtean, George Orwell idazle britaniarra hil zen. Udalerrietako albisteak ikustera joango gara orain. Berriobeitirekin hasiko gara. Lehenengo gazteriaren plana onartu da. 2018an hasi ziren eta 2019ko irailean amaitu zuten diagnostikoarekin. Txosten honen eta jarraitutako prozesu guztiaren helburu nagusia Berriobeitiko zendean bizi diren gazteen beharrak eta eskaerak ezagutzea izan da. Ateratako ondorioak eta elkarrizketak Berriobeitiko zendeako gazteriarekiko udal konpromisoa sustatzera eta dinamizatzera bideratutako etorkizuneko esku hartzen oinarri izango dira. Horretaz gain, ostiralean Ipuin kontalaria egongo da euskaraz arratsaldeko 6etan Artikako liburutegi publikoan, 4 urtetik gorakoentzat eta sarrera librearekin. Berriozarrera pasako gara orain. Pasaden larunbatean, urtarrilaren 18an, 100 lagunek apustu etxeen aurkako manifestazioa egin zuten. Nafarroako apustu etxeen aurkako plataformak deitutako mobilizazioak Berriozarko UPN, PSN, Euskal Herria Bildu, Ezkerra eta Podemos alderdien babesa izan zuen, baita herriko 11 mugimendu sozialena ere. Emaileen plazan elkarretaratzea egin ostean, Berriozarko kale nagusiak zeharkatu zituzten Euskal Herria plazara iristeko, eta bertan horrelako gunerik ez dutela nahi aldarrikatu zuten. Ez Berriozarren ez inon. Gainera, apustu etxe baten atarira iritsita, zuen etekina ez dadila izan gure zorigaitza ez zarete ongi etorriak zioen pankarta jarri zuten. Eta lehen zeudenez gain, Berriozarren apustu etxe berri bat ireki dutela salatu zuten. Gai aldatuz, 2020-2021 ikasturterako eskola aurrematrikulazio kanpaina abiatu dute. Udalak 3 urteko seme-alabak dituzten familiak eskola publiko aukeratzera animatu nahi ditu, eta aurrematrikularako epea otsailaren 3-7 izango dela gogorarazi du. Berriozarrekin bukatzeko, igandean menditxangoa antolatu dute Madalenaitz gailurra igotzeko. Horretarako Eguzki plazan elkartuko dira goizeko 9:00. Burlatari dagokionez, izotz jauregira irtera antolatu dute urtarrilaren 31. Joan alizateko aste honetan eman behar da izena Gaztelekun, eta 5 € ordaindu beharko dira. Bestalde, gaur, Ipuin kontalaria izanen da gazteleraz aur liburutegian, eta 6etan hasita. 4 urtetik gorakoi dago zuzendua eta sarrera librea izanen da. Asteburuari begira, larunbatean konpartsaren eguna ospatuko da kulturetxean. 50. Urteurrena ospatzeko bi saio eskainiko dituzte, bata 5etan eta 7etan bestea. Sarrerek 3 € prezioa dute. Igandean aldiz, Toy Story 4 filma ikusteko aukera izanen da kulturetxean, 6etan 2 € sarrera erosita online edo 3 leihatilan erosiz gero.
Burlatarekin bukatzeko, urrengo asteartean, txanpon baten truke kontaketa musikatua egingo da aur liburutegian arratsaldeko 6etan eta musutruk, 3 urtetik gorako aurrentzat eta euskaraz. Orkoienen bestalde, konpainiako animalien errolda eguneratzen ari dira, eta erregularizazio hori apirilaren bata baino lehenago egin beharko da. Gainera, udalak lan pentsioen eta bizitza duinaren aldeko urtarrilaren 30-ko grebarekin bat egitea erabaki du. Bukatzeko, Iruñeko udalak atzo alde zarrak dituen 5 monumentu iturrietako 4tan egin den zahar berritzeari amaiera eman zion. Estilo neoklasikoko ondare elementu hauek, kontseiluko zein errekoleten plazetan eta Nabarreria zein Deskalzo eskaleetan kokaturik daude. Gaur gurekin Antxon Erkiza eta Patxi Zabaleta ditugu, Iruña Beleia argituko kideak dira haiek. Kaixo, arratsaldean. Arratsaldean. Kaixo, arratsaldean. Zer moduz? Bueno, ni urduri, lehen baldia delako ze kamera baten aurrean gertzen edizela. No? Bueno, Patxik esperientzia ondia du hortan eta bere babesean ongi biliko gara. Nik urte askotako esperientzia, bai. Luzea behintzat, bai. Beti egia da, ba, kamaren aurrean ba, kontu zibili behar dela, eta gainera da ba, beste bizimoduko hainbeste gora beratan gertatzen den bezala, inoiz ohitu behar ez den egoera. Baina, hemen gaude eta lasai hitz eginen dugu, biharko ekitaldiaz eta Iruña Beleiari buruz, Lexpuruk eta biok, arratsaldeko 7etan, ba, kondestableko gela batean, emango dugun itzaldiaz. Iruña Beleiako aurkikuntzak eta datorren hilabetean hasiko den epaiketa. Eta nola hasi zen Iruña Beleiako kontu hau? Bola urte nahiko, ez? Bai, bai. 14-15 urte, gogoan da daukat, bueno, 2005 urtean edo, Eliseo Gil eta Idoia Filloi, bi arkeologo, aizien induzketa aztarnategi erromatar batean lanean. Ordun arte, urteetan, aztarnategi hori erabat abandonatuta egondua zen, inorkitzu esosik ematen hor lanik egiteko, eta Eliseo Gil eta Idoia Filloiek bueno, bildu zuten diru pixka bat, prestamo bat ere bai, eta hasi ziren lanean uda partean bolondrezakin eta altzen bezala. Lanen ari zirela hasi ziren lehenengo aurkikuntzak, batez ere etxe elegante bat, Pompeia Valentina izeneko etxe handi bat, gero ondoren ur deposito bat ere bazegoen, holako aztarna batzuek, eta 2005 urtean eta 2006 urtean hasi ziren etxe horietan txoko batzuetan tela puskak eta ladrillo puskak eta pareta puskak azaltzen garai hartakoak eta izki batzuekin, marra batzuekin, dibujo batzuekin, letra batzuk eta hau eta bertze. Baita ere gurutze baten bat eta kristautasunaren arrastoak izan zitezkeen irudi batzuk etorrela. Hasieran mundu zia pozik, prensa aurreko bat eman zuten, etorri ziren bueno, hortan adituak eta aurkezpen ofiziala egin zuten eta azterketak jarraitu behar zutela ba, denak pozik zauden ez da. Baina zer gertatu zen, horra agertu zen baita ere euskeraz idatzitako hitz batzuk. Eta orain Patxik ongi komentatuko digun bezala, hor ja ur handiak ziren euskeraz 3. mendekoak, hau da
duela 1700 urtekoak euskeraz araban ezinezkoak ziren, eta ezinezkoak zirela hasi ziren salatzen filologo batzuk, bati bat, unibertsitateko filologo batzuk. Eta orduan, zalantza horren inguruan joan zen bola handi bat egiten, eta azkenean zalantza horiekin akusatu zitzaien arkeologo horiei falsifikazioa ziela, eta dudik iztenez, falsifikazioa baldin baziren beraiek egindako falsifikazioak izan behar zuten, eta horra zizet ja gatazka eta epaiketaren bidea. Eta baziren arrazoiak zalantzan jartzeko... Nik uste dut ezetz, nik uste dut falsifikaziorik ez dagoela, eta gainera ezinezkoa dela. Ezinezkoa da hainbeste ostroka edo pareta zatiak dira, eta falsifikatzea horretarako izugarrizko lan tekniko luzea beharko luke. Hau esaten dut, abogadu zaharra naizen einean. Horren aurkikuntza horien garrantzia izugarria da, kontuan izan ezkero euskararen historian, mende hiri hori izan duzen hiri erromatarra gutxi gora bera oraingo aro, Jesusen ondoreko aroa, kontatzen dugun bezala, lehendabiziko mendetik hasi eta bosgarren eraino. Bost mende horietan izan duzen hiri erromatarra. Lehendik, omen zen, euskaldunen, karistioen, hiri bat, hirigune bat, eta ondoren ere, 12. mendean, hor kokatu zuten beren gudarietxe bat templarioek. Baina bitarte horretan, bost mende horietan izan duzen hiri erromatarra, gudarostea eta egoten zen, eta historiagile erromatarrek, Ptolomeo eta Pliniok hitz egiten eta aipatzen dutena. Euskaraz, lehendabiziko mendea baino lehenagokoak bakarrik ezagutzen dira izen batzuk daudenak hilerrietan. Hilerrietan da ara deitutako aldareetan da olakoetan, ez da. Horiek badaude, Nafarroan, badaude baita ere Euskal Erkidegoan, badaude Errioxan, badaude Soriaraino, eta iparraldetik badaude Lantataraino. Alegia, gutxi gora bera, Gaskuña zen Euskal Herri historiko horretan denean. Baina dira, izenak. Esaldiak ez daude. Eta hemen agertzen dira, agertzen da aita gure bat eta guzi. Esan duen bezala Antxonek, badaude kristautasunari dagozkion hainbat eta hainbat aztarna, eta batzuk oso bitxiak eta historia ofizialetan esan eta aitortu izan denarena kontrakoak, izan du denaren kontrakoak, eta zalantzan jartzen dituztenak monoteismoaren hainbeste dogma. Horregatik ere sortu zen gatazka. Baina, bestela, joan behar dugu 9. menderaino San Millán de la Cogollan gordetzen diren glosa batzuetaraino. Eta glosa horietan jauzi egin, eta 14. 15. mendeeraino. Ari gera, 1000 urteko historian, hor erdian, agertzen diren esaldi batzuetaz. Eta esaldi horien garrantzia, izugarri handia da, besteak beste, esate baterako, euskalduntze berantiarraren teoria, edo baita ere proto-euskara, hori zen Michelenak deitutakoa, edo pre-proto-euskara, Lakarrak bere lanetan erabili izan duen izena, horiek aztertzeko beste bide batzuk ematen dituelako. Ez dago, ontzat hartu ezkero hemen dauden idatziak, deklinabidea, euskararen deklinabidea, ondoren sortutako gauza dela eta olako harrigarrikeriak esaten jarraitzerik. Gaur egun, euskararen historia zuhur eta serio bat egiteko, Iruña Beleiako aurkikuntzak gogoan eta aintzat hartu behar dira. Hori da, horren garrantzia. Zer gertatu zen? 2006an, Antxonek aipatu duen azalpen hori, prentsaurreko hori eman da azaltzen direnean esaten dute.
lareun ostroka edo pareta puska aurkitu ditugu. Lareun horietatik, 61 euskaraz dituzte iskribuak. Eta hor sortzen da estanda. Estanda hori edo salaketa horiek badute zer ikusirik latinez edo jeroglifikoetan edo bestela dauden aurkikuntzekin, ez. Soilik euskaraz daudenak dira salaketaren helburua. Eta gertatzen da gainera, lehendabiziko salaketa egiten dela argudio filologiko batzuekin. Alegia, euskararen izaera aztertzen duen adituen ikuspegitik abiatuta. Bat bakarra zegoen 2019an egiten denean lehendabiziko salaketa hori agiri edo azterketa bat bakarra zegoen, Gorrotxategi katedradunarena, filologo batena. Baina filologoek gai honetan duten ikuspegia da evoluzioaren eztabaidan bibliako adituek zuten abezela. Zergatik ukatzen zuten evoluzioa? Ukatzen zuten Genesisaren kontra zigoalako, Bibliaren kontra zigoalako. Filologoekin berdin. Hemen zer froga egin behar dira? Egin behar dira, egin ez diren frogak. Eta egin ez diren frogak dira, hain zuzen ere, fisikan, eta dauden karbono 14etik hasita, orain beste batzuetaraino, beste modu batzuetaraino, baina egiten dira. Unibertsitateetan daude, eta toki jakinetan hor daude, egin behar dira. Fisikoak eta kimikoak. Baina ez filologikoak. Hori da, erortzea, ba, evoluzioaren aurka erori izan duten beste. Altamiran gertatu zena ere, 30 urtez, ukatzen aritu ziren hango egia eta azkenean onartu behar izan duzutenean, izan zen, ba, beste toki batzuetan ere onartu zelako. Beraz, hemen dagoen eztabaida da, soilik eta zehazki zientifikoa, eta zientifikoa ez filologikoa, baizik fisikoa eta kimikoa, eta hori da egin ez dara. Eta hori eskandalu bat da, eskandalu ikaragarria da, gogoan izanez, hemengo salaketa sartu zela 2008an, azaroaren 19an hain zuzen ere. Urte bete lehenago, De Miguel auzia, auzi ezagun hori, famoso hori, ba, hasi baino lehenago, hori hasi zen 2009an. Eta De Miguel auziko epaiketa izan du da orain dela bi urte, 2018an, eta orain Iruña Beleiakoa oraindik ez da hasi. Nik uste dut hor egon litezken zalantzarik handienak soilik bat direla. Ia, pareta puska horietan garbiketa egitekoan egin ote zen arduragabekeriaren bat edo beste. Gauza txiki bat, alegia, garbitzen ari zeranean, ba, pareta batean egin dena, agian ibili behar duzu, ba, kuidadu handiarekin. Eta agian, ba, zerbait ukitzen baduzu eta usten baduzu, ba, E letra bihurtzen da Z. Eta orduan, ba, hori da, ba, ez da baidatu behar dena, baina besterik ez. Hori bai, besterik ez. Eta zer da eztabaidatzen dena? Eztabaidatzen dena da, ia hor dagoen aitagurea, ba, egiazko ote den edo ez. Eta gero beste batzuk, ba, deskartez jartzen zuela gezurra, ez du deskartez jartzen. Ez du deskartez jartzen, jartzen du beste gauza bat. Eta badaude olako gauzak, eta esaten zituzten ejemploak, ba, harrigarriak dira esaten zuten esate baterako. Zer esango zenukete, ba, neardentalen ezurdura batzuetan, Coca-Colaren aipamen bat agertuko balitz. Ba, hori gezur, falsifikazioa izango litzateke, ikusi beharko da, ia Coca-Cola den, ez da egia. Gezurretan egin dute epaiketa honen zera guztia. Eta gainera, ez daude bakarrik horma bateko, esan dezagun, ba, hormigoi erroma tarrean, edo lur zapaldua terra sigilata delakoetan bakarrik. Baizik baita ere badude adreiluetan eta ezurretan. Eta adreiluetan eta ezurretan dauden iskribuak ezin da esan falsifikatuta daudela, ikusten delako, edo
frogatu daitekelako. Eta horiek badira, irurogei horietatik, ba, mordoska bat, ezurretan idazten zuten. Garai hartan, jakina da, idazten zen, ba, papiroetan, eta horrela, baina horiek ez dira mantendu. Baita ere, larruetan, baina papiroetan eta larruetan idatzitakoa zoritxarrez galduta dago. Eta euskaldunoi, euskararen lekukotasun eta testiguan zei buruz hori guztia falta zen. Beraz. Paperata, paretatan eta asko idazten zen. Jakina. Erraten zen, ba, nola izan daiteke hori etzen, orduan zera paretatan detzen ez zuten umeak idazten. Orain erakutsi da Pompeian, Sumendik lorperatutako hiriotan, milega eta milega grafiti daudela, paretatan, paretak egiten zuen orduan, gu gazteak inenean, edo behintzat, ni mutikoa nintzenean, eskoletan zer egoten zen? Egoten zen tableroa. Eta tableroan zerekin idazten zen? Idazten zen klarionarekin. Eta gu zertan idazten genuen? Pizarran. Eta pizarran zertan pizarrinarekin. Eta bueno, horren ordezkoa zen pareta. Pareta da gauza guztiz normala, ohikoa eta mantendu dena. Paretaz gainera, bazeuden, ba, adreiluetan eta ezurretan idatzitakoak. Egurrean ere bai, seguru aski, baina egurrean idatzitakoak ez dira konserbatu. Larruan idatzitakoak ez diren konserbatu bezala, edo papiroetan idatzitakoak ere konserbatu ez diren bezala. Zalantzarik gabe, papiroetan eta larruetan gehiago idatziko zuten paretetan baino. Baina paretetan idatzitakoa zorionez, ba, mantendu da puska batzuetan. Eta zergatik pusketan? Eraikuntza guztiak hautsi zirelako, hautsi lurperatu eta lurpetik ateratzen dira. Eta hori da, ba, Iruña Beleiak duen garrantzi ikaragarria ez bakarrik euskararentzat. Baita ere, orduko gizamodua. Eta zer da aurkitu dena, zergatik Iruña Beleian? Badirudi, eta hori ere frogatua dago, hor zeuden etxeetako batzuetan eskolak ematen zirela. Eta eskolak emateko erabiltzen ziren etxe horietan, hormak, mende eta mendeak ondoren tableroak zirenak, ba, dira puska horiek atera diren tokiak. Eta eskola horietan zertaz hitz egiten zen? Ba, hitz egiten zen orduko jakintzataz. Ba, mitologiaz, filosofiaz, erreligioaz eta bizimoduaz. Eta zergatik jarri dira soilik euskerazkoak, ba, jazarpenaren gatik, badaude teoria batzuk esate baterako, euskalduntze berantiarraren teoria pseudo-ofizialista hori, niretzat da teoria mercenario bat. Hori horrela da. Hori egiten dute, hori defendatzen dutenak zein dira. Madrilen dauden ustezko pseudo jakintsu batzuk ibili direnak euskararen kontra, zeren euskararen alde eta euskararen kontra ez da bakarrik. Ba, ez dakit eskola tan edo bizimodu sozialean jokatzen, baita ere mundu zientifikoan, historiaren arloan, jakintzaren munduan, eta hor dago azpi-azpian leia, eta hor dago borroka, sakon bat eta borroka sakon horretan, badaude aldekoak eta badaude etsaiak, eta badaude baita ere ba, trikimailuak eta trampak eta guzti hori, eta horren aurrean gaude. Beraz, gora berau zer egin behar da? Arlo zientifikora eraman, hori da, orain dela, bi urte ateratako agiri batean ere, ba, sinatu genuena, inbeste eta inbeste, herri honetako, ba, euskaltzale, akademiko, eta horrela, baina baita ere kirolari, eta kantari, eta bueno, epaile bat ere, epaile bat ere, zaurazako Garbiñek berak ere sinatzen dut. Zergatik orain arte ez dute hori egin froga zientifikoak? Ba, mantendu delako, kereila hori nork sartu zuen 2008an. Zoritxarrez, sartu zuen Arabako Diputazioak. Eta Arabako Diputazioa hor mantendu da, eta horre utzi dio tenkortasun osoz bere jarrerari, eta ez bakarrik Arabako Diputazioa, baizik baita ere, fiskaltzak bere egin du salaketa hori. Egia esan, fiskaltzaren papera,
ba, Kataluniako kasuan, eta gaur bertan ba, Audientzia Nazionalean, da beste inbeste tokitan jokatzen duen papera ikusita, guztiz gizarte honek aztertu beharreko zerbait dela azpimarratu beharra dago, baina hori utziko dugu beste eztabaida baterako nahi baduzue. Baina guzti horiek mantendu dutelako beren jarrera. Mantendu dute beren jarrera 11 urte luzetan behar bezalako azterketak egin gabe. Eta hain zuzen ere behar ziren frogak egin gabe. Zergatik ez dituzte egin horiek? Zitzaizkielako konbeni. Eta zer gaitik galarazi dute. Eta galerazi dute. Galerazi dute batzuetan. Bai. Orduan, beraz, nik uste dut, itxaropensu izan behar dugula, eta uste dut, enpresa, kizena zuen, Lurmen. Eliseo Gil eta Idoia Filoi eta zeuden Arkeologi. Enpresa horrek izena zuen, izena du, Lurmen. Hori ere, salatua dago, erantzun kizun ekonomikoa duen izan lezaken eina, beste hauek kondenatuko balituzkete. Baina bestela ba, ez du inolako aterapiderik. Eta egin zuten ere, joan den urrian, bilera bat, epaitegian, eztabaidatzeko ia konponbiderik ba ote zegoen edo. Horretan ere, itxaropena genukan, batzuk, ba, pentsatzen genuen, zer da eztabaidatu behar dutena? Eztabaidatu behar dutena da, ba, Eliseo Gilekin kalte ordainak haundiegiak ez izatea Arabako Diputazioaren zatzeren orain, azpi-azpian, Arabako Diputazioa bere burua ere zaintzen edo defendatzen ari da, zeren absolbatzen baldin badituzte beharko lukeen bezala, ba, salatuak dauden hauek kalte ordainak eskatuko dizkiote. Eta kalte ordaina horietaz ba, bere burua defendatzen ari da. Baina eskandalu garria da, epaiketa batera eramatea olako gauza eta gora bera guztiz zientifikoak direnak. Eta bigarrena, eskandalu garria da, 11 urtetan egin behar ziren frogak ez egin izatea. Eta eskandalu garria da, ertzaintzaren gaitasunik eza, kapazitaderik eza, teknikoki guztiz salagarria dena, 6 urte behar izan duzituzten beren agiria, beren informea egiteko, eta gainera, informe horretan ez dago frogarik. Ez dago frogarik, daude iritziak. Nik esan dut, neri Iruña Beleiako grafitoak egiazkoak iduritzen zaizkit. Hori froga bat alda, ez? Hori da, nire ustea, nire iritzia. Baina nire iritziak balio du beste kontrakoen iritziak gaina. Baina ni ez naiz joan iritzi horrekin bakarrik inor defendatzera, ez naiz joanen, ez naiz ere epaiketa ontako abogatua. Ni esaten dut nire iritzia adibide bat bezala. Eta nik uste dut iritziak ezin direla izan argudioak, ez dira argumentuak, ez dira arrazoiak. Eta arrazoiak izan behar dira kasu honetan soilik eta bakarrik fisiko-kimikoak. Eta horiek ez daude. Orduan ze froga egongo dira epaiketa honetan? Ba, usteak, filologoen iritziak, ba, evoluzioaren kontra egon izan dut direnak. Nik jartzen dut beti evoluzioaren adibila, baina iduritzen zait oso adierazgarria. Ze froga daude evoluzioaren kontra? Ze froga daude fosilen? Fosilak ba, dinosaurioenak zirela eta gizonaren ba, espezia edo giza arraza edo joan zela pixka bat ba, tximinoetatik ba, gizona edo gizakia sortu arte ba, bere bilakaera hori guzia egiten. Bueno, ba, hori daude interpretazio batzuk egiten direnak froga fisiko batzuen gainean, froga fisiko horietan azterketa fisikoak eta kimikoak egin ondoren da hori guzia. Eta horren kontra froga bat alda genesisean edo sinismena. Ez, Elizak ere garai batean izan duzuen jarrera aldatu zuen zeharo. Eta Teilhard de Chardin eta holako pensalariak eta zientifikoak izan du dira, Elizakoak izan da. Orduan hori gaindituta dagoen gauza bata, baina hemen hori gertatzen da. Filologoek egiten dute ba, 17. mendeko Galileoren kontra zeudenak egiten zuten jarrera bezala. Galileori zina gainari hasi zioten, juramentua eskatu zioten, baldin eta bere bizitza mantenduko bazuen, esanez lurra geldirik zegoela. Eta bere esaera ba, oso ezaguna da, esan zuen bai,
Nik juratzen dut lurra galdirik daudela, eta gero esan hemen zuen puor simuobe, baina mugitu egiten da. Ba, hemen ere antzekoa eta hori azpimarratu beharra da. Lehenengo iritziak ziren, hau hemen ezinezkoa da. Ez falsua da probo honengatik edo hemen ikusten da labana honekin egin dutela edo arki egin duela edo testigo badaude, ez, hau hemen izatea ezinezkoa da, ez da posible. Bueno, ez da posible, baina ez da posible edo espero ez izatea ez da arrazoi, ez da prueba eta gutxiago alakuri eta alakuri izateko zuek falsifikatu duzu, hau. Ezinezkoa da, do izan dizake bertze esplikazio bat, baina hori ez da probleza. Beti ere, azken momentuan epailek baztertu egin dituzte ustezko aditu filologo guztiek. Esate baterako, filologoak ez daude, ez daude, ez dute, ez dira joako epeketa horretan. Egia da, baita ere baztertu dituztela beste tekniko guztiak. Eta orduan, azkenean eztabaida zientifikoa ez da epaitegian egingo, egia da etzuela egin behar, etzela horrekin behar, baina ez da egingo. Orduan, zer egingo da? Ba, zer ikusiko da hor? Ikusi beharko luke, ia zein den falsifikazioa, eta ia nork egin du, eta hori ez dago inolako, ez da inolako argumenturik ere hori esateko, baina hori bakarrik ikusi beharko litzateke, eta egia da, bestalde gainean neurriak hartu dituzte, hor dauden ostroka horiek ez daitezen desegin, horren beldurra ere egondu zen. Zeren egondu dira oso gaizki babestuak 11 urte luze hauetan, egondu dira salatzaileen eskuetan. Eta hori benetan salagarria hori bera da. Baina alata guztiz ere epaileek esan dute ez, hauek hautsi ez dira hautsiko. Jakinan, zer esango zuten, ez da bai da soilik, 400 gehiago ostrokaz 60 batzuetaz baldin bada. Zeren, inork ez du diskutitzen latinez dagoena, hori ez dut jai etzaia esola. Bakarri joan dira, euskararen ba, ikuspegi berri baten kontra. Baina egia da, duen garrantzia. Hainbestekoa da garrantzia, berriro esango dut, lehenago aipatutakoa. Nire ustez, gaur egun, euskararen historia zur eta serio bat egitekotan, kontuan hartu behar dira ba, Iruña Beleiako aurkikuntzak. Eta zergatik esaten dut hau, eta esan dut bi aldiz, eta parkatuko didazue, ba, hain zuzen ere argitaratu behar, berria delako euskararen historia izena duen liburu mardul eta potolo bat euskal lege biltzarrak ordainduta ustez aditu ba, askok egindakoa. Eta hor ez da aipamenik ere egiten honetaz, horrein, ez da aipatu ere egiten, ez balira bezala, baina jakina, ez balira bezala, bada evoluzioan ez aipatzea ba, Altamira eta ez dakiz zein, ba, ez dituzte aipatu, baina hor daude eta agertuko dira. Filologoak hor sartuta dauden, filologoa bere burua defenditzea ja, emezte urte pasata gero, ulergarria da, baina ni benetan, tristuri ikaragarri ematen dit unibertsitateak jokatu duen papera oso utzikeria eta gainera bazter batera begiratzea. Zeren unibertsitateak berak ematen du arkeologia, berak ematen du linguistika, hizkuntzalaritza, latina euskera hor daude, bueno, mitologia, latinen evoluzioa, esan edut, guztiz bereak ziren gaiak azaltzen dira Iruña Beleian. Baina hori izan duzen arrazoi hain zuzen ere, ba, une batean, han 2007an, ikusi zuten, ara, gu ari gera ontaz denetaz adituen papera azaltzen, eta aurkikuntzak beste horiek egiten ari dira. Orduan, aurkikuntzaz jabetu nahi izan duzuten, eta aurkikuntzaz jabetzeko han zeudenak kanpora bota nahi zituzten, eta hori ere... Eta bere burua aurkeztu zuten. Eta bere burua aurkeztu zuten, eta egon du da hor, indusketa horren, ba, aztarnategiaren ardura duen bezala Nuñez izeneko bat, eta Nuñez horrek lau edo bost urtetan ez zuen ezergin, gauza bat egin zuen, oso polita gainera. Beste gauza bat zuen artean, eztabaidatzen zuten, eztabaidatzen da,
hor daude lehendabiziko txostenetan, Iruña Beleia, Beleiaren izena eta Iruña gauza bera zirenik edo ez, hori ez da bai dezen zuten. Eta Lurmen eta Eliseo Gil eta Idoia Filoi eta hoiek bidalitan dikan lau urtera, hoiek bidali zituzten 2008an, salaketa sartuta, eta 2012an, ondoan aparkaleku bat egiten ari zirenak, aurkitu zuten harri bat. Eskabadrak. Eta harri hori, harri horrek dauka Beleia izena. Da ara bat bezala, ara esaten zaio aldare bat. Aldare bat. Aldaretxo bat bezala. Harri oso ederra da, oso ikusgarria. Eta hor agertu zen Beleia. Beleia. Eta orduan, zer eta Beleia izenaren kontra zeudenak, eman zuten harri hori azalduz, sekuloko prentsaurrekoa horra. Azaldu da Beleia, eta hemen dago Beleia, eta orduan hau Beleia zen. 2012an. Eta gertatzen dena da, pareta puska horietan, ostrokak deitutako, grafitoak dituzten horietan, 13 aldiz agertzen da Beleia. Eta hori esaten zuten, gezurra da. Gezurra da. Gezurra da. Beleia esaten dut, gezurra da, hau ezten Beleia. Eta gero, handikan lau urtera, beraien, jakitera eman zuten, Beleia izena aurkitu zutela, lehenengo aldiz. Baina nola lehenengo aldiz, 13 aldiz dagota. 13 aldiz zegoen 2008a baino lehenago ostroka horietan. Eta 2012an aurkitu zuten nork eta aparkalekua egiten ari ziren langileak. Eskabadora, gauza bitxiak ere behar izaten, esan behar izaten dira, argigarriak izaten direlako beren urtetan jarriaz. 2008 salaketa, Lurmen eta salatuak daudenak alde batera bideratzen dira. Eta Beleiarena gezurra bezala aitortzen da, txostenetan. Eta txosten horiekin aurkezten dute salaketa. Eta 13 aldiz dago Beleia, hori gezurra da, esaten zuten. Eta gero, handikan lau urtera beraiek agertzen dira, Beleia lehendabiziko aldiz agertu dela esanez, harrian dagoelako. Beraz, zuek egoera hau ezagutzera emateko ez, eta salatzeko, bihar esan duzu hitzaldia egingo duzuela ez, eta gero protestaren bat ere otxaiasera. Ez, biharkoan hitzaldia bakarrik, biharkoan ba, hitzaldia eta, bertan ba, egoerak ematen baldin badu beretik, ba, elkarrizketa. Zeiterdietan, kondestable palazioan, Patxi Zabaleta eta Juan Martín Elezpuru. Bai. Eta bai, zuk esaten duzuna, gero handik egun batzutera, hemendik 15 egunera hasten da epaiketa hori, eta orduan bizikleta martxa bat, eta egin asmo badaude beste ekintza batzu pixkat zabaltzeko epaiketa horren hasiera bai. Baina bihar, oraingoz, hitzaldi horren berri. Eta garrantzitsua da, ez? Jendeak jakitea benetan. Bueno, nik uste dut gogoan izan dezala jendeak eta nahi duena etorta dilela, eta nik uste dut honek baduela bere garrantzia euskararen etorkizunari buruz, euskararen etorkizuna zalantzarik gabe gizartean dago, gizartearen borondatean dago, baina zenbat eta azterketa gehiago egiten dugun eta zenbat eta gehiago, ekarpen gehiago egiten zaion, ba, euskararen ez bakarrik historiari, baizikan baita ere izaerari eta bere evoluzioari, bilakaerari, horrek guztiak ba, lagundu egiten du. Beste batzuk uste zuten ez zin eskriba Zateia, Zateien, du, bai, Zateie, bai, 16. mendeko idazki bateaz, ba, pensa... 15. Amabosgarrenekoa. Mila, 16. bakatu. 1545. Bernardo Etxeparena. Primitzia lingua ba, basko. No, pensa, uste, beste horiek uste zuten ezin eskiba Zateia, ba, hau egiazko ateratzen bada. Egiazko dela ez dago inolako zaten. Bakarrik esaten, esan litekena da, ia, garbitu zirenean, zeren pareta puzka horiek, lokatzez beteta ateratzen dira lurrupetik. Orduan, garbitu behar dira, arreta hundiz. Jakina, ikusten da gainera, askotan agertzen dira telebistan, analako iziputxike batzuekin, garbitzen maolako gauzak, ez da, horretan, utxegiterik izan duzen, ikusi beharko da, baina ez du. Horrek ez du, beste ez du, deus ez erraldatzen. Ba, izango litzateke idazki horiek,
ez 16. mendekoak baizik, 1300 urte lehenagokoak. Hori bai izango litzatekeela Jalgia di plazara. Eta horrek irekiko luke beste ikuspegi bat gainera. Irekiko luken ikuspegia da, hauek hor baldin bat zeuden, beste batzuk ere egon litezke. Ezan bertan bakarrik, beste toki batzuetan ere. Hemen badauzkagu Nafarroan ba Andelos eta Santa Cris, da hor ere agertu izan du dira harriak idatzitakoak. Ez da aurkitu eskola bat, eta eskola horretan ba, geroko tableroaren edo arbelaren ordezkoa egiten duen paretaren zerarik, ez da. Baina, bueno, hori guzia ba, ateak irekitzea da. Bai. Ba, mila esker, bikote hona etortzagatik. Eskerrik asko zuri, aukera emateagatik. Ta, bueno, adi egongo gara, ze pasatzen den. Ederki. Mila esker. Bai. Azkenik, goazen orain, asteontako agenda errepasatzera. Gaur, sortu soltean erosteko zure boltsak tailerra ospatuko da Iruñako Udaleko Ingurumen Hezkuntzako Museoan. Euskaraz izanen da arratsaldeko 6etan eta joan alizateko lehenagotik izena eman behar da. Bihar, arratsaldeko 6etan Lur eta Amets Hau Bai Abentura egongo da aurrentzat Katakraken. Ostegunean, Beñat Sarasolarekin munduko poesia kaiera bildumaren aurkezpena egingo da Karrikirin arratsaldeko 7:30. Ostegunean ere, baina 8:00 hasita, 8ko maldiko bertsolari gazteen ekimenari hasiera emango zaio Zaldiko Maldikon. Saioa Alkaiza, Miren Artetxe, Odei Barroso eta Oiana Aranaren parte hartzearekin. Ostiralean, bestalde, Ari Izpia Hartzen Euskal Kulturaren Erronkak Nafarroan jardunaldia ospatuko da Kondestableko Zibiboxean, goizeko 9:00 hasi eta goiz osoan zehar. Ostiral arratsaldean aldiz, errefuxiatuekiko elkartasun kontzertua egingo da Zentralen 8:30. Zaporeaki laguntzeko asmoz, Komando Funk, Musu Rock eta Acoustic Sound Machinek eskainiko dute kontzertua, eta sarrerek 10 € prezioa dute. Larunbatean, bisita gidatu egingo da euskaraz, Done Jakue Bidea, Iruña barnean izenburuarekin eta Aitziber Imizkozen eskutik. Goizeko 12:00 hasiko da Frantziako Portaletik, eta aldez aurretik izena eman behar da Zibiboxetan 2 € ordaintzen. Larunbat gauean, gainera, Sua eta Zea Maisen kontzertua egongo da Zentralen. Suak 9:00 joko du eta Zea Maisek 10:00. Sarrerek 11 € prezioa dute. Horretaz gain, igandean, La Pamplonesa entzuteko aukera izanen da Gaiarri Antzokian goizeko 12:00 4 € sarrera ordainduta. Bukatzeko, urtarrila osoan zehar, urtarrilaz ospatzen ari da Sanduzelaiko Zibiboxean jarduera desberdinekin. Ta Ciudadelako labean, 3 ari hori erakusketa dago ikusgai. Orain, eta gaurko saioarekin bukatzeko, Brigade Loko taldearen aurrera doa bideokliparekin utziko zaituztegu. Mila esker oregoteagatik, ta bihar arte. You fuck you! Pues yo no sé quién es.